Eta ongi etorri. Garizumako ibilbidean, Paskoaren jai pozgarriaren hurbilean, laugarren igande honi, alaitasunaren igandea deitzen zaio. Gertu dago Pasko jaia. Kristau fededunok arrazoi ugari ditugu eskarak emateko eta jauna goresteko. Gaur ere, gure ospakizunean, jauna dator gure gana, argi bezala. Gure bizitza argitzera. Mundu nahazi hontan ez gara ilunpetan bizi. Argiaren semea alaba gara. San Joseren festaburua bihar ospatuko bai dugu, ere. Gure Eliz Barrotiko misioen eguna gaur dugu. Otoitz egiteko eguna eta gure diru laguntza eskaintzeko eguna. Zutik, eman dezagun hasiera Euskaristiari, abestuaz, zabaldu itzatzu jauna.
zaiguzu jauna. Egin dugu txarragatik, baikatu baita egiteko, utzi dugunagatik. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Egunon, eta onge otia horri, gure iganderoko Eukaristi ontara, pozik biltzen gera. Garizumako bidea egiten ari gera, ia Paskoaren hurbilean. Eta horregatik badu Garizumako bide honek, une honetan, igande honetan, alaitasunaren da pozaren kutsu hori. Hurbil dugu Paskoa. Eraz, horrela prestatzen gera, barrutik bidea egiten ari gera, hori ez dugu ahaztu behar, bide bat. Bidean bakoitzak dugu gure protagonismoa eta jaunaren graziak. Beraz, prestatzen gera, beti egiten duguneran jaunari gure huts egiten da gure pekatuen barkamena eskatuaz. Jesus jauna, ongi nahia hutsez, salbatzen gaituzuna. Erruki jauna. Jesus jauna, zure graziaz aberasten gaituzuna. Jesus jauna, gurutzean jainkoaren maitasun neurrigabea, erakutsi diguzuna. Erruki jauna. Erruki jauna. Eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Gurekin. Egizu Kristau herria, maitasunean bero, eta sinismenean alai, presta dadila hurbiltzen ari diren Pasko jaietarako. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Paulo apostoluak Efesotarrei. Zenideok, lehen bai ilunpe zineten, orain ordea kristau bezala argizerate. Zabiltzate beraz argiaren seme bezala. Onizate, zuzentasun eta egia guztia argiaren fruitu bai da. Aztertu, jaunari zer zaion atsegin. Ez izan hartu emanik ilunpeko egintza usteletan. Zalaitzazu baizik. Argiak guzti horiek salatzen dituenean, agerian uzten ditu. Eta agerian dagoen guztia argitasunez jazten da. Horregatik esaten da, esna zaitez lo zauden hori. Jaiki zaitez hilen artetik eta Kristok argituko zaitu. Jaunak, esana? Eskerrak zuri, jauna. Ez naiz
multzotik prestatzen gara Ebangelio Santua entzuteko, haintza Jesus zuri beti abestuaz. Jesucristoren joa, San Joanen liburuti. Aitza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek, bide zijoalarik, gizon bat ikusi zuen jaiotzaz itxua. Bota zuen txistua lurrera, eta txistuz loia eginik, loiaz igurtzi zizkion begiak itxuari, eta esan zion, zoaz, eta garbi zaitez Siloeko ur askan. Siloek bidalia esan nahi du. Duela, onela, batzuk zioten, bai, bera da. Beste batzuek, ez, haren antzeko bat da. Berak berriz zioen, uraxe naiz. Farisearren aurrera eraman zuten itxu izana, larun bata zen, Jesusek loia egin eta begiak ireki zizkion eguna. Farisearrek ere galdetu zioten nola argitu zitzaizkion begiak. Harek erantzun zien, loia jarri zidan begietan, garbitu nituen eta ikusten dut. Farisear batzuek zioten, beste bat, eta ez zetozen bat. Berriz galdetu zioten itxuari, zuk zer dela deritzozu, begiak ireki dizkizun hori. Eta harek, profeta dela. Erantzun zioten, pekatu utz zera jaiotzatik, eta zu guri erakusten, eta kanpora bota zuten. Entzun zuen Jesusek bota egin zutela eta aurkitu zuenean galdetu zion, sinisten alduzuzuk gizonaren semea. Harek erantzun, zein da bera, sinis dezadan. Harek orduan, sinisten dut jauna, eta aurrean auspestu zitzaion. Garizuma, adierazten du, baita ere prozesua, ez da, ibil barru, esaten genuen bezala, Paskoan egongo gara, aste santu, eta Paskoa. Eta pozik, badu, hori pozik, pozaman behar digu, ez da, benetan ospatu behar diguna, eta baita ere egiten dugun bidea edo personak bezala eta kristau bezala egiten dugun bizi prozesua, azkenean denak, ez da, otoitzean esan dugu, ez da,
Eukaristi hasierako otoitzean esan dugu, Kristau herria maitasunean bero eta sinismenean alai, presta dadila, hurbiltzen ari diren Pasko jaietarako. Hoxe daba, hortan gaude. Prestakizun hortan, bihotz berritzearen muina, garizuman, bihotz berritzearen muina, edo esango dugu, personaren bizi prozesua, personarena eta kristau bezala, bizi prozesua, eta muina, beraz, berritzearen muina. Metafora batzuk erabili ditu liturgiak eta erabiltzen ditu, metafora entzuz osaturikoak, eta horrela, aurrena izan zen basamortua. Zin da biderik egin, norbera, jabetu gabe norden, nondaren bere arriskuak, bere tentaldiak, berarenak eta ingurukoak, idoloak, mitoak, ordozkagunak, ez da, basamortua. Gero, Tabor mendia gaina, mendigoi bat, ez da, izan argiaren esperientzia, ez da, argiarena, mendigainetik ikuspegi zabal hori beharrezkoa da bizitzan, ilunaldietan ere argiarekiko leial izateko, ez da. Hirugarrena izan zen Samariar emakumearena, uda egarria, gozeta egarria, eta hori asetzen duen ura, betiko bizitzarako darion ur hori, Jesus da, izan zen beste irudia. Gaur berriz, ilunpea eta argia, itxua, esango dugu jaiotzez, itxua zena, eta ikusten zuela itzuli zena, ez da. Ilunpea eta ikusmena, esango dugu, ez da. Ikusi hori, zenbat aldiz erabiltzen dan, itun zahar eta berrian. Esperientzia, ez da. Ilunpea eta ikusmena, itxua edo ikusmena. Ez da fisikoa, noski, badakigu, irudi bada, ez da. Gure egoera personala adierazten du, edo gure espirituarena adierazi nahi digu, ez da. Itxu jaiotzen gera, hori bai. Bezala, bizi jakinduriari gabe, ikasi beharrean, bizitza argitu beharrean, edo beste ulertzen, argitzen, eta beraz bizitzen, gure kezkak, gure grinak, gure jarrera okerrak, eta inguruko hainbat eta hainbat arazo. Askotan, harinkerian erortzen gera edo eskaskerian, horrek sakontasunak entzen dio gure bizitzari, orduan azalean bizi gera. Evangelioak ze detaile ederrak ditun, esaten du itxuraz esan nahi duna baino askoz gehiago. Itxuaren inguruan sortzen diren galderak, hau aldan eserita dute zana, ala ez da. Baina ez altzan larun bata hori egin zeteken, ala ez. Azalean gelditu ez da. Asuntua da ikustea, ikusmena. Hori da. Beste guztia, hori da. Garrantzi gabeko gauzetan. Hoxe, gaurko igandeko mezuan ikuste dut, fedeak hain zuzen bidera ekartzen gaitu. Argira ekartzen gaitu, ez da. Bizitza ulertzera. Jakindurira. Ez da. Jesusengan aurkitzen dugu argi hori. Itxuari sinisten aldezu. Baina, zu nor zera. Hau Jesus zago duen, ni naiz, zure aurrean dagoen hori, ni naiz. Ez da gizonaren semea, ni naiz argia. Eta egiten du, horregatik esaten dut evangelioak, esaten duna baino askoz gehiago esaten du, fedea itormendat, sinisten du zaion. Espestu, ez da. Evangelioak detaile ederrak ditu, ez da. Baita ere,
txistuarekin loia egin zuen jaunak, eta begietan jarri, ematen du horrekin gutxiko ikusi behar dela, ezta? Baina da, Genesis hasi kreazio berri bat. Jesusek ikusiarazten gaitu, ulertuarazten gaitu, biziak emateko, ezta? Auspestu zitzaion, auspestu intzitzaion hor, eskerrak gorespenerako deia da, ezta? Argiaren semea alaba bezala, ezta? Hori, jaunari eskerrak emateko da, gorespenak kantatzeko, bada, ezta? Argitan bizi gera, ez da gure argia, jaunarena da, ezta? Eta argi horren frutuak, esaten du gauza ederra, on izate zuzentasun eta egia, frutuak horiek dira. Argitan bizi baldin bagia. Ekintza usteletan, hainbat daude, munduan, gure inguruan, ezta? Garizuman gaude, bada ez bada, ezta? Esaten diogu, Pablok esaten diguna, esna zaitez, lo zauden hori. Jaiki zaitez, hilen artetik, eta Kristok argituko zaitu. Horixe da deia, gaurkoare guretzat. Eta egin dezagun otoitz, eska dezagun ba, Jaungoikoaren laguntza gure ibilbide hontan. Eskaera bakoitzari kiriekin erantzuko diogu. Jaunak sendo ditzala garizumaldi honetan adiskidetzearen sakramentua hartzeko prestatzen direnak eta beraien erru egiazko damoa iristen lagun diezaiela. Egigun otoitz. Jaunak fedegaben adimena eta bihotza zabal ditzala. Egigun otoitz. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Elizbarrutiko misioen alde. Lurralde behartzuetan, gu guztion izenean, Jesusen berri ona zabaltzen ari diren gure misioen alde. Hemendik, haiei laguntzeko ahalegina egiten dugunon alde. Misiolaritza, Elizaren jarrera ezinbestekoa dela jabetu gaitezen. Egigun otoitz.
Aurrera eginez, bihotz berrituak eta argituak iriz gaitezela gertu ditugun Pasko jaietara. Egigun otoitz. Hala eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Espirituaren salbamena zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotzak Jaunagan dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nun nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guzti santu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak gizakundeko misterioaren bidez, sinismenaren argira eraman du ilunpetan zebilen gizadia. Eta jaiotza berriko uraren bidez, jainkoaren seme-alaba ordeko egin gaitu, pekatuaren menpean sortuak garenok. Horregatik zeruko eta lurrekoek, kantu berria abestuz adoratzen zaituzte. Eta guk ere, aingeru guztiekin batean beti eta beti abesten dizugu. Santu, santu, Santua, Iren guztien jainko jauna. Osana, Osana, Osana zeruko hienetan. Osana, Osana, Osana zeruko hienetan. Osana zeruko hienetan. Santu zera bai, jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala. Ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez.
hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazu eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren kaliza dena. Egizue hau neure oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogi ardo hauek antzean, zure Eriotza horri artean. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz. Biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Tapalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zure eliza, gaur Kristok eriotza garaitu eta bere bizi ileskorrean parte izatea eman digun eguna igandea. Era osora, Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta eleiz gizon guztiekin batean. Oro bat, izan gogoan, jauna, orain dela urtebete, mundu honetatik zure gana eraman zenituen Victoriano Cajigal, Maite Aramendi eta Arantxa Aranbarri. Izan gogoan baita ere, 9 urrena betetzen den Maria Isabel Aramendi, Pepe, Jose Peña eta emazte Teodosi Larrañaga, Ignacio Unanue, emazte Milagros Aldalur eta beren seme Josin, Gloria Uria, Miguel, Alberto eta Maria Teresa Sasieta, Koldo Odriozola, Ignacita Zubizarreta, Brígida Aldalur, Margarita Aldizuri, Vicenta Larrañaga, Jose Juaristi, emazte Margarita Espel, eta seme alaba Fernando eta Sofia, Jose Garate, Maria Areta eta bere senarra Manuel Zudupe, Cecilio eta bere emazte Benita, eriotzean zure semearekin bat egin diren guzti hauek, gero piztueran ere berarekin bat izateko zoria izan dezatela. Izan gogoan, jauna, hildako guztiak ere harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Eta erruki zakizkigu arren, gu guztiak ere betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia Dobatzuarekin, arrentuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez.
Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batera, ospeta haintza guztia, izan. Salbatzaileak aginduta, bere erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Zure izena, etor beti, zure erreinua, egin beti zuan bezala, lurrean ere, emaiguzu gaur, egun ontako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordu nahi, barkatzen diegun ezkero, ez gaitzatzu utzi, tentaldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik. Emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta ez sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoloi, pakea usten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure lizuari pakea, eta elizari batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren pakea beti zu. Ona hemen jangoikoaren bildotsa. Ona munduko pekatua kentzen duana. Gure bizitza argitzen duen argi bezala eman zaiguna. Zorionekoak, honen maira deituak. Jauna, ni ez nahi inor zure etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatuko naiz Corpus Domini nostri, Kristoren gorputza. Amen.
Santua hartu nahi genuke, zu gabe bizitzeri ez baikenezake. Munduak behar badu eguzkian iabea, iturri garbia. Beharrezkoa zaigu zeruko ogia. Egin dezagun Otoi jauna duzu, mundu honetara etorri diren gizon emakume guztiak. Zuri atsegin zaizuna erabil dezagun beti gogoan, eta zu benetan maita zaitzagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. Oharrak, hurrengo astean, astelenean, hitzaldiak izango ditugu parrokian arratsaldeko 7:00. Azpimarratu nahi izan dugun ospakizunaren garrantziak kristau bizitzan. Parrokian otoitzaldi bat antolatzen dugu nahi duten guztientzat. Otoitz horrei otoitzisila deitzen diogu. Garizuman, proposamen egokia da nok bere buruarekin eta jaunarekin aurkitzeko. Gogo eta egiteko eta bihotz berritzeko. Animatu beraz. gaur San Jose da, Eliza. Eta orduan zorionak bere izena daukazuten guztieri. Jose Marita, Jose eta Jose Pata, enfin. Ospatu. Baina Elizarentzat bihar da, San Jose egunaren festaburua. Bihar ospatuko dugu, Eukaristian, eguneroko Eukaristian. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jangoikoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Agerrak jainkoari. Eta igande ederra igaro.